Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Ongi etorri Menda bikoitza podcastera, gaurkoan ere Sendabelrari buruz hitz egiteko gaituzue hemen, bi lagun gara eta uste dinaten dit, sarrerako hau aldatu berra dugula. Garbiñelarrearen podcasta baino gubiona dun podcast hau. Bueno, gero hemen hitz egiten dinagunean ja garbi gelditzen duen, así que, baina hori urrengo denboraldirako hausnartuko dinagu. Hori dun. Bueno, gaurkoan, belartxarri buruz hizketan hasi behar dinagu. Belartxar bede inkatu hoiek, ez? Txiletik ekarri dinagu albistia. Eta, ikusi dinaguan, Sendabelar belartxar arteko eztabaida hori, hemen bezala, badagoela puri-purian. Eta, hango bide bazterreko belartxarren inguruan eta soroen erdian jaiotzen diren belartxarren inguruan ze politika hartzen ari diren, iruditzen zait, han ikusiko duguna edo ikasiko duguna badala ona ekartzeko modukoa, badun oso baliagarria ikuspegi hau, gure artean ere. Eta ondoren, Txikori Belarra hitz egingo dinagu, Txikori Belarra udaberrian, eta negua maieran, ikusten dinagu puri-purian nola datorren indarrean, ez? Loratzen eta loratu ondoren azitara ingo dinazkar, gaurkoan Txikori Belarra hitz egingo dinagu, baina oso ohikoa ez den edabide batetik. Hartu dinat albistea, Vogue aldizkaritik, guk denetik irakurtzen. Nobedadeak. Bai, prentsa arroxa, ez tekin arroxa ez duen Vogue, ez? Moda. Modako aldizkari batean ikusi dizkinat, hainbat gauza oker zuzenak ere bai, Baina, ze ikuspegitatik begiratzen dioten Txikori Belarrari, neri grazia egin zaidan, eta hori, izpide hartuko dinagu, eta, nola errata batzuk zuzentzen hasi behar dugun, gomendioa ere, Txikori Belarraren erabilerakin, uste dinat beti emango digula hitz egiteko gaia, sakondu egingo dinagu landare honen inguruan. Kaixo Garbiñe eta kaixo entzule guztioi ere, hemen da bikoitza saioan gaude, badakizu hemen Sendabelarren inguruan aritzen garela, edo behintzat Sendabelarretatik abiatzen gaitun, gero zerri buruz hitz egiten amaitzen dugun, hori beste kontua dun, eta askotan behin da berrez esaten dinagu, bizitzari buruz filosofatzea zemat gustatzen zaigun, eta gaur ere pixka badin hortik gaiak zer da ona, zer da txarra, nork definitzen du, txarra dena beti eta denentzat alda txarra. Eta ari gara zuei baratza duzuen, edo beste batzuei ere hainbeste burua uste ematen dizkizuen belartxar oiei buruz, ezta? Aladun. Gu abia puntu gisa usteina eta aurreneko saioetan antzematen zela oso lotuta geundela Sendabelarrari buruz aritzea, baina gero eta libreago ari gaitun, ez? Lizentzia hartzen dinago. Era bat. Eta batzutan barkatuko aldigo entzuleak, igual patinatu ere egiten dinagu gure filosofatzeko beharrontan, ez? Baina, ekarri dugun artikulu honek ematen dina aukera hortarako, ez? Txilen egindako ikerketa badun, eta, hemen esan Unibertsitate Katoliko Pontifizioak egindako ikerketa badela, eta ari garela, ingenieria agronomoek, eta, ingurumenari, etekinetik begiratzen dion jende batek egindako ikerketa bati buruz, ez? Hau da, hemen, askotan sujetuan jartzen dinago azpimarra, hau nork esan du, ez? Botaniko batek esan du, hemen ingenieria agronomoak ditu, hau da, lurrari ahalik etekinik gehien atare bertzaiola erakutsi digutenak, ez? Orduan, kontua dun, hemen krisi batean daudela une hontan, eta artikulua luzea dun, baina, idea ezberdinak aipatzea dizkin da guretzat akaso berriak direnak ere bai batzuk, horregatik ekartzen dinago, ez? Bereek esaten jate, landaketa egiten dinean, kultiboak egiten dinean, zereala, barazkiak, ezberdinak, ez? Jatorri eta etekin ezberdineko landaketa egiten dinean,
Bueno, belartxarrak arazo badiela. Eta beraientzat, belartxarrak ditun, beraik landatu duten horrekin leia egingo duen zerbait. Leia egingo din, ura kenduko diolako, lurraren, ongarri horiek kenduko dizkiolako, eta gero, ez diolako utziko azitzen. Txarrak landatu duenari komeni zaionaren arabera. Hori dun. Ez, produktibitateari eta... Hori, bai. Eta ikusten duen ikzemat eta belartxar gehiago daukanan, ikerein egin dunan soro batean, ire ekoizpena txikitzen joango dela. Orduan, hori betidanik hola izan duen, orduan ikuspegi honetatik belartxarrak ditun kompetentzia txar bat, kendu beharrekoa, ez? Ze belartxarra diogunean ez gaitun belar edo landare inbaditzailez. Bai. Baita ere. Kontzeptu berdina bera ez duen. Bueno, gauza badakin zertun hauek inbaditzailea ditun, eta nola inbaditzen duten txartzat jotzen dizkinago. Vale. Hori dun gaia. Vale. Gero belartxar esaten zionago baita ere, bazterrean dagoen bati, eta komatxo artean zikina ematen duenari. Molestatzen digunari. Visualki, Visualki. Hori da. Visualki molestatzen dugu. Jakin gabe zertarako balio duen, edo zertarako erabiltzen duen. Akaso ez din balio batzutan, hau da, hemen topiko bat ere baziagon, denak zeukan erabilera medizinal bat, hori podcast batean landu geninan. Denak ez dira sendabelarrak. Ez dugula aurkitu erabilerarik, eske askok ez dute erabilerarik. Baina, zergatia daukagu garbitasunan irudia, adibidez golf zelai bat egin lotua. Golf zelai bat ola mantentzeko izugarri fumigatu beharra ziagon. Han beste gauza batzuk sortzen ditu. Orduan zergati duen adiez belar berde motxa garbitasun irudi bideo azter batean, eta ez biodibertsidadea adierazte duten komatxortean belar txarroi edenak. Orduan, txarra iten din gizakiaren erabilerak eta juizioak. Eta hemen, artikulu honek hori lantzen din behin da berrire ez. Orduan, esaten din, ustak kudeatzeakoan manejo hori zaildu egiten dutela. Karo, ikusta jasotzen duenean ere, tartean, ekartzen ditun belar txarroiek apartatu behar ditunanak, eskuz, ez? Okendu. Orduan hori lan gehigarri badun gauza dut, lan ordua gehiagotu egiten duela, belar txarronek. Eta hori ere, soldatatan, eta lanan produktibitateari begira, galera bat bezala irakurtzen duen, ez? Gu, pentsa, hemen artikuluan abia potuen, etekinarekin ari gaitu pentsatzen, ez? Kize gertatzen duen, kentzen dutenean, eta erabat kendu egitea ziagon, gaur egun hemen ere horrela egiten duen, agrotoxikoekin fumigatuta. Eta hori duen kontrol kimiko bat. Ez dituen eskuzkentzen, egiten dituen, suntxitu, kiskali, nahi unan bezala esan. Klaro, hau, ikultibatzen ari izenan horrek ere xurgatzen din, Hori. Claro, hori ez dena aipatzen. Eta lurrean pilatzen juten duen. Gauza duen, lur hortatik gero ura ere kutsatu egiten duen, baina biodibertsitatea ondatzen ari aiz, monokultibo egiten duenan guztietan, ez? Orduan horrek, lurraren erosio handi bat ekartzen din, eta biodibertsitatearen galera handi bat ere. Eta hor, ez daukan insektu polinizatzailerik, hau da, ire guztari hone ingo lioketen bestelako danak, akabo ere. Orduan, batean ikusten duen, hemen hain txarrak ez ziren, ez? Egiten zuten zerbait. Belar txarrari aurre egiteko metodoa bera txarragoa, ez? Hori duen, Batipat horren ondorioak ikusita epe ertai luzean. Orduan, segitun pentsatzen, haizu, kasik ez alda hoea guztea, belar txarrau hemen, ez? Belar txarroitako askok lorea dine. Eta lore hori duen polinizazio bidez, erleak eta erakartzen dituena, orduan, hemen bestelako baliabide batzuk etortzen dituen, polinizazio hobetzen badun, usta askoren etekinare igotzen duen. Orduan, batean ez baian jartzen din, erabat zen ustaren galera hori, ez, dirutan, egin dinate herbario bat, bibliografia espezializatuarekin, zerrendatu, eta belar txarrauek, sekulako diversidadea aurkitu dinate, 580 taxonomia edo item jaso dizkinate, eta oso ederra duen ikustea landa eremuetan, eremu forestaletan, eremu berezko naturaletan eta urbanoetan daudela. Eta dinamika ekologiko oso berezioa dagoela, horietako asko kanpokoak direlako, hau da jatorri atzerritarra dutenak. Orduan, ikusten dinate Txileko probintzian arabera, poblazioa, densidadea, landareuen densidadea asko altuagoa dela, beste batzutan dagoena baino. Eta kuriosoa duen,
nekazal lanak egiten dien lekuetan, kopurua oso ondia dela. Naizta hauen kontra baliabide asko ipintzen diren, ez? Orduan, aldakortasun bat ikusten dinate, eta kuriosoa dun, hemen aipatzen ditu hainbat ideia, hemen ez dituguna kontuan eduki, ez dagoela belartxar bat, Txile osoan belartxar dena. Hori, esaldi hori apuntatu dinat eta gustatu zaidan. Nola esaten zuen, hori, ez dela belartxar bat beti leku denetan txar. Hori dun. Claro, eta, hausnarketa badun, ez? Txarra dun, kultibo honetan hau egiten dulako, baina beste leku batean igual oso onuragarria dun. Orduan, ikuspegi hori, absolututan hitz egite hori, hau da belar txarra da beti eta paraje guztietan bori ez derrela horrela. Esaldia testualki dun, ez dago leku denetan arazo den belar txarrik. Hori da, aldatzen doaz. Eta hori beti egiten dugu bezala pertsonetara ekarrita ere agian. Bai. Funtzionatzen dinez. Bai, ikuste dutelako adez. Belartxar kontzeptu ibiltzen duen pertsona katalogatzeko ere. Baita. Baita, hemen esaten din adibidez negutegi baten barruan, oso ona litzatekena, adibidez, ezetasuna eusten laguntzen diolako, beste leku batean lehi egin dezake nutrientengatik labore batekin, eta hori hor txarra da. Orduan, begirada apur bat konplexuago bihurtzen hasten dunez. Eta gero asko gustatu zaidan, belartxarren kontzeptu honen barruan, ikertu duten portzentai bat, eta ez duen txikia, 49%, belartxar kosmopolitak direla. Eta belartxar, kosmopolita zer da, ez? Mugitzen, leku betetik bestera mugitu direnak. Orduan, berak aipatzen den, Espainian, Alemanian eta Argentinan eta Txilen dauzkagun belartxarrak espezie igualak dira. Orduan, hemen egonda Eurasiatik migrazio bat. Eta landare hauek kosmopolita dira, ez dia gureak. Hau berria iruditu zaian, ikuspegi hau. Karo, eta horrazten bali maiz landarearen jatorriari begira, irakurketa askoz historiko-politikoagoare egin dezakenez. Ez du bakarrik, zer egiten du landare honek hemen? Nork ekarri du, noiz ekarri du, hori da. Zergatik. Claro, eta gero hemen zeagon guk ez daukagun ikuspegi bat, ikuspegi kolonialista, noski irakurketa hori. Orduan, bertako espezie natibo askoren desplazamendua ekarri duela. Eta hemen, kolonizazioa hain justu nekazal lanak ekarri duela. Nekazal lan hori edatu denean, nekazal gaien azioiekin eta batipat ganaduaren kudeaketakin baita ere Europarrak edo jatorri Eurasiarra ipatzen din, hauek edatu egin direla. Beraien jarduerak berak edarazi dituela. Orduan, hemen ezin duen zuri hobeltz izan, ezin duen absolututan hitz egin, eta impactu negatibo hori, zertaraino negatiboa den ere, ez baian jartzen din. Orduan, niretzat erradun, artikulua zegogorra den hasieran, eta gero nola doan aldatzen, ez? Eta, hemen insektuen inguruko lana ere zenbat eta agrotoxiko gehiago erabili duten, da zenbat gehiago suntzitu dituzten, ikusi dela biodibertsitateari ze kalte egin zaion. Orduan, une honetan eskuz, kentze hori eta bestelako praktika mekanikoak aldarrikatzera iritsi ditu, ez? Herbizidak izan direlako benetako arazo, eta, hori, niretzat hausnarketa hori, ekarri beharreziago nona. Hemen, adibidez, hautatu dinate, kultiboak egin dituzten, landaketak egin dituztenean, kubierta vegetalak ipintzea. Oda, beraiek leia egitea beste espezie batzuekin belartxarrekin. Oda, utzi ordez, kultiboen erdian, ez, pasillo hauetan, lurri idor, kiskali hori, hor bestelako zerbait landatu. Eta hartara, hori ze mantendu, eta olako onurak, ez? Orduan, interesgarria eritze zaidan. Eta gero hemen, orain arte ez dinagoa aipatu, baina ikerketa hontan, propietate medizinalak ere behiratzen dizkinate. Orduan, belartxarrek dituztena. Eta karo, kontua zer duen, hau oso polemikoa dela, kosmopolita hauetakoak direlako, eta aipatuko bizkinaz 5, ez direnak beraienak berezkoak, hangoak, baina han oso erabiliak direnak, sendabelar gisa, eta hemen ere badu niretzat denbora kontu bat hau dena. Askotan esaten dinat, erromeroa ez duen gure landarea, baina gure artean 500-600 urte ari baldima gaitun erromero erabiltzen, hartu ere indinago guretzat. Hemen iguala. Orduan,
ze bosen da belar, begira, guk aipatze ditugunak, bat, irustagorria dun. Eta irusta pagotxa baita, pagotxa badun landare bat lurra aberastu egiten duena. Orduan, propietatea dituena, beste batean igual landuko dinago gehiago, baina irustagorria trifolium pratense, zendabela arrona dun, eta gaina lurraren aberastasunari ere begira landare interesgarria dun. Hori aipatzen din, belartxar arruntenetako gisa. Bigarna plantaina dun. Eta gu plantaina behin baino gehiotan aipatu inago. Zenbat aldiz, eta senda belar bezala. Era bat. Ez belartxar bezala, inungo momentutan. Hori da. Eta hemen biak, plantaina arra eta emea, plantago lanceolata eta plantago maior, biak aipatzen dizkin, eta aipatzen din txilden zenbaterainoko erabilera duen, arnasbidetako, azalerako, hau da, guk esan genezaken iguala, eta aipatzen dituen formulak ere iguala dituen, ukenduetan eta dena, Eko haientzat landare kolonialista hauetako du. Bai. Gero, txikori belarra. Eta begiraion, ontazitza ingo dinagun. Gero etorriko dun, beste aldea. Eta emango zigun jokua, baina, berak justu aipatzen din, Kansanseko Unibertsitateko doktore baten ikerketa bat landare honen ingurukoa, zenbat burdin daukan, zenbat C vitamina daukan, zenbat kaltzio daukan, barazkiekin konparaketa bat egiten din, eta, super sendabelar gisa, super barazki gisa, sekulako doaiak, ez? Baina begira jon. Baina belartxarra. Belartxarra. Aldi berean. Gero hurrengoa borraja dinagu, eta borrago ofizinaliz badun gaur egun barazki. Hori zen berriñan, borraja ze? Barazkia. Bai, baina bere kabuz jaiotzen duen, ere? Eta berez, basatia izan den hori, etxekotu egin duguna. Orduan, hemen aipatzen din, bere lorak, nola erabili izan den sendabelar gisa, nola erabili den sukaldean, aipatzen dizkin, baita kapsulak, suplementuak, borrajak ze balio anitze dituen, baina baitare nola den inbaditzaile aldi berean. Orduan, paradoja hau behin da berriro aurkitzen dinagu. Eta gero, askotan, eta honekin amaituko dinat, aipatzen dinat, asuna mundu guztian dagoela, 5 kontinenteetan, Antartidan izan ezik, gizakia joaten den lekura asunak atzetik jarraitzen diola, asun mota ezberdina zeuzkanago, baina hemengo asuna urtika dioika, asun oso arruntadun, Txilen asun iguala, asunak ez dituen Amerikakoak nunbait, baina bai Europatik ara eramandakoak. Eta hemen aipatzen dizkin propietate medizinal, anitzez, eta guk hau dena sinatzea zeukanagu hemen ere, baina haientzat ikusten duen, era berean, baratzeko ongarri izan lehiken landare bat ere, era berean begirada dutena, hau kanpoko landare inbaditzaile bada. Hemen uzten dugu, hausnarketarako ematen duen gai hau ere. Aurreratu dinagu, lehen, belartxar bezala katalogatuta dagoela esan dugun horietako bat, ekarriko dugula gaur, txikori belarra, lehen ere hitzegin izan dinagu hemen, txikori belarrari buruz, baina gaur beste helduleku bat topatu dion txikori belarrari, eta agian sendabelarrari baino gehiago lehenengo sare sozialei begira jarriko gaitunez, nola sare sozialetan batzuk jakintza gehiagorekin, beste batzuk bate gabe, zango inagu. Nabarmen. Ari ditun, alako gomendioak zabaltzen, izan argaltzeko, izan gazte mantentzeko, asko estetikoak, gero osasunari eta barruari begira ere agia, baina asko estetikoak. Eta horietan askotan sendabelarrak zauden. Txikori belarra dun hauetako bat. Hau duen artikulu bat zoragarria dauzkalako hemen batera, irizpide kritiko bat eta jakintza minimo bat eduki ezkero, berehala ikusten duguna hemen semaforoan gorri guztiak saltatzen dituela, ez? Eta, parregurea ematea ere, ziagonei irakurri nunean, esan hau, zein behar dut asarratu, parregin, zer da hau, ez? Karo, izenburutik hasita, ez? Desfilatu aurretik modeloei beraien puztutasuna esaten denean tripa, gehienetan, tripa hundituta daukat.
Bueno, hori modeloei hori kentzen, hori tratatzen laguntzen dien zerbait. Orduan, ja edertasun tip gisa aurkezten din. Eta gero olakotan askotan lotzen din urrutiko gauza bat. Orduan aipatzen din azpititulu gisa. Vegetal hau erabili izan da mendetan medikuntza tradizional txinatarrean eta txinako terapia milenarioetan. Orduan, ikesatea terapia milenarioa eta aktibo botanikoa, tolako gauzak adjetiboak, Hor zedun baita ere lilura. Orduan saiatzen du landarean inguruan aurpegi drenatua, gorputz drenatua, puztutasunik ez edukitzea, noski hori ez egitea produktu kimikoekin, naturalki egitea. Orduan, industria fitnessaren industria hontan, depuratu eta puztutasunak entzeko super sendabelar gisa. Bai, ez, hartu goizero hori eta ja ez duzu... Bueno, eredua dun, modelo batek egiten baldin badin, dau boge, iruditik bizi den aldizkari mota bat, ez? Arek egiten baldin badu, badun erreferenteak sortzea, ez? Eta osasun gintzan, guk erabakiak hartzea, gure gorputzakin zer egin, ze sendabelar, ze suplementu hartu, pertsona famatu batek egiten duen arabera. Hori ze kriterio klase da, ez? Arek gehiago jakingo balu bezala, famatua delako edo ederra delako. Eske, hemen hasten ditun elementu hauek, ditun balio estetiko hauek, eta balio estetiko horiek lortzen dizkin sendabelar honekin. Hori gazurra dun. Hori planteamendu faltsua dun ere bat. Jakin beharko geninan zer jaten duen ere. Baita ere, eta ze denbora duen bere gorputza zaintzeko. Eta ze presio, eta erabat, eta zer sakrifizio maila duen, eta gero, aldizkari honetan ikusten ari garen argazkietako zenbat dauden eraldatuak Photoshoparekin, eta zenbat ez, eta bar luze bat, ez? Orduan, aipatzen din, besterik gabe, asterazia familiako landare bada, ostoak erabiltzen dira, sustraiak, loreak, onaino ondo, ez? Ondo hasi dun, gibelarentzat, azalarentzat, baina behin da berriro txinako terapiak, Txinako terapiak. Ni ziur netxeon, hau idatzi duenak, bea bizi den lekuan, kilometroko bueltan eukiko duela. Baina ez dakiela identifikatzen. O ez duela hori esan nahi. Hau da, Txilen hau belartxar bat den bezala, edo ik badaukanan bezala, hemen grabatzen ari gen lekutik batera eta espaloi kontra nor jaiotzen ari duen, baina horrek glamurrik ez daukan. Zaion interesatzen hori izatea, ez? Ez, eske hori ez duen glamurran diskursoa. Glamurran diskursoa duen Txinako terapia milenario batean. Nola terapia milenario batean. Hemengo terapiak ere 1000 urte badizkin, orduan zergatik ez den herriko ere terapia milenarioa, ez? Hizkuntzaren trampa hau dun. Egia dun flavonoideak dituela, potasioa duela, hau dun garrantzitsua. Potasioa din, orduan txixa eginaraziko din, eta gakoetako bat hau dun. Puztutasun hori askotan likidoa txikipena dela, eta hori kentzen lagunduko duela. Ez duena esaten da horrek deshidratatu indezakela. Eta ura edan behar dela, Orduan, aurrera goitzen goinagu modu zabalago batean nola erabili, baina hau hidratatu ezean oso deshidratatzailea izan daiteke. Eta gero, sustraiek badinate inulina izenako zuntz bat, hau oso interesgarria duen, zuntz prebiotiko badun, digestion laguntzen duena, eta baita ere, eliminazioan. Orduan, ikomurera sarrea joango aiz, eta hori duen misterio bakarra. Horrekin galduko duen puztutasuna. Baina berak gehitzen din dermisari zer onura iten dion, ze antioxidatzailea den, ze antiinflamatorioa den, bai, neurtu daitezke baino esan zen bat hartu behar den, ze epetan nork ezin duen ere esan, ez? Eta gero hemen behin da berriro ez jarri dinat, porque ja urrutitxo joaten duen, ez? Esaten din adibidez honek kolagenoaren produkzioa estimulatzen duela hori gezurra duen, kolagenoaren produkzio estimulatu ezaketenak elikagaia ditun, eta izatekotan hor C vitamina duen garrantzitsua. Gero, aknea eri aurre hartu galtzaiola, hori ez du horrela, akneak beste faktore batzu dizkin, trigliseridoak eta LDL kolesterol txarra geizten dituela, hori ikusin beharrola ote den. Esaten din dena egiten duela, ez? Bai, hau dena egiten duela, eta absolutuetan, hau hola da, daka hitz egiten din. Dermiseko erregenerazio zelularra egiten duela, baina nola esan. Azalen esfoliazioa bidez, ez infusiotan edan. Da, orduan duen, bat ere zehatza esten atalau eta gainera okerrako informazioa. Eta kuriosidad ez, bukaeran zerbait konkretua saltzen din? Bakin zaipatzen duen, nahi atentzio eman dian gauza bat, gezurrak diren gauzak esaten dituela, adibidez, lora hori hau, lora den eta ramiletetan saltzen dela. Ik nunbait ikusi aldun.
Nik ez. Akaso Txinan egingo duen, baina hemen ez. Eta gero, belarden datan, bai, saltzen dela, baina supermerkatuan ez duen saltzen. Eta aipatzen dien supermerkatuan saltzen dela. Orduan, zehatzak ez diren gauzak, ba, ja bain urrutitxo joaten hasi, ez? Eta urrutigi joan duen, Gero egia duen, ensaladan jan daitekela, eta kafearen ordezko gisa sustraia har daitekela. Bueno, egia da, sukaldean baditu erabilerak, baina esan behar duen, sukaldeko erabilera ematen baldin badion, ez okurritu alde berean infusio edatea. Bat edo beste. Claro. Bestela gorputzari haze mugimendua, gehitxo dun. Eta gero, bueno, onurak badizki, baina aipatzen din kontuz zibiltzeko, ezin dela giltzurrunean harriak baldin badira, gastritisa, ultzera peptikoa, ordunaldia, bueno, gaitzerdi amaieran aipatzen duela zehose mugaren bat, ez? Halako inzensua eman da gero. Orduan, bueno, niretzat duen, olako aldizkari batean, askoz gehiago ez nian espero, ez? Baina, euki beharko genukela ikuspegi kritiko bat. Eta erabilera bat eman behar badiogu, erabilera on bat eman, eta ez hasi pentsatzen hau Txinako terapia milenario bat denik. Goazen mamira eta esango dinagun nola eman erabilera onori txikori belarrari, ez? Esan dinagulako artikula bokarri dugu eta horko gezurta egiak aipatu bizkinago, baina bueno, ondo erabilita eta jakinda nola erabili, aipatzen dituen propietate eta ez, onura horietako asko badizkin. Txikori belarrak eta... Bai. Tau gibelgarpik eta ikastaro egiten dugunean luz eta zabalitze egiten dinat sendabelarra honi buruz, gibela eta behazuna batera, gehi barea pankrea, lau organo esplenikoak lantzen dituelako, giltzurrunak ere bai lehen egunetik, sendabelar bakanetako adun sistema linfatikoa garbitzera iris daitekeena, eta horrek danak din azalean eragin bat. Baina, klaro, hori iteko hartu behar duen epe luzean. Epe luzea ditun, udaberriko egun guztiak, hau da, 80 egun. Orduan, martxoak 21 batean, nasak esate egunean, udaberrian sartu garela, hasi hartzen goizean baraurik, infusio bat, sendabelar lehorrarekin, oain esango inatze parterekin, eta San Juanak arte, hartu. Eta hori hartzen ari garen epe hortan, ez egin odoleko analitika bat, aterako direlako parametro arraruak, ari garelako gantzekin lanean, ari garelako odolera hainbat toksina mugiarazten, eta noski horrek egarria sortuko din, espadin sortzen behartu edatera, honek duen potasioagatik deshidratatu gaitezkelako. Eta jende askok nabaritzen din buruko mina, nekea, eta iruditzaion kafe bat hartuta konpondu daitekela, eta ez du horrela orduan, guk edaten bainagu barauriko goizean 250 mililitro infusio, gutxienez bikoitza, 500 mililitro, edan goizean zehar. Hori badelako, modu bat, bera mugiarazten ari den zikin zakarroiek kanpora ateratzeko, erauzteko, eta hori gutxieneko badun. Orduan, zer duen erreixa publiko zabalaren zat? Ostoak moztu, lehortu, tartean loreren bat etorriezkeo baita, baina loreak ondo lehortu behar ditun. Orduan, nik aipatzen dinat loreari gurutze bat egin eta zatitu lautan da lehortu. Loreak nektarra din, ez du nolako mingotxa, baina interesgarria du baita propietate aldetik. Orduan, kopuru berean jartzia ziagon lore eta osto. Norbaitek zehatz lan egin nahi badu jakiteko gauza bakoitzak zer egiten dion gorputzean, egin beharko liken banaka. Ostoa bakarrik hartu edo lorea bakarrik hartu, nahasketa baino. Eta sustraia beste liga badun. Sustraia kafea egiteko du. Horiren kaferako komentatu geniena, ez? Efektu berdina dun? Ez. Duen asko zindartsuago batez ere inulina zuntzetan. Eta hemen lehen esandako, gibel, behazun, bare, pankrea, giltzurrun, sistema linfatiko azalaz ari gaitun, baino batez ere eta lehen etxiz, esteetaz ari gaitun. Inulinagatik eta zuntz prebiotiko honek esteetan egiten duenagatik. Orduan, hau terapia trinkoagoa duen, jende askorentzat gogorragoa edateko, bera utxik edatea, irakin egin behar duen, inulina baliagarri izateko xigortu behar duen, orduan, igual, hau beste batean landu genean kafearekin astuta, nola hartu ziteken. Hori den, astuta ere, esan genian ez, hartzitekela. Hori den, eta gomendagarrian astuta hartzea. Eta horrek ere epe badin. Bai.
epe badin ire indarrak zenbat nola Aguantatzen dauden. duen, ez? Bai. Ta gero gauza hauek depurazioak itira goazenean anemia baldin badugu adibidez protein falta edo nekea edo aurretik baldin badugu ebakuntza baten ondorengo nekea eta ez bururatu eiterik, Porque indar bat behar dun, hau egiteko. Eta gero, inolare ezin duen hau egin ordunaldian, edo eskitzaroan ere ez, eta antikoagulatzaileak hartzen badira ere ez, eta tensioaren zat pilula hartzen bada ere erne honekin, orduan kontraindikazioa badizkin, ez duen edo zinek egitekoa. Kontraindikazioa daudenean zer gomendatzen dinagu? Jatea. 2 osto jan, baina ez jan 22, jan 2. Orduan, neure praktikotasunera begira, ohitura bat izan duen urtetan, astean behin bildu, garbitu letxua bezala, ipini taper batean frigorifikoan, eta egunean 2 osto jan. Eta bi diodanean ez ditun 4, ditun 2. Ditun 2. Eta 2 hoiek, ditun norberaren eskumuturra jaiotzen denetik, erdiko bihotz behatza bukatzen den arte. Hori baino luzeagoa ez da dila izan. Eta hau ensaladan, astuta, gainerantzekoari, baina, klaro, 2 osto egunero jaten baldin baditun 3 hilabetean, hori garbiketa oso interesgarria duen, lixereketa bidez. Eta hartara ez daukan, sendabelarra infusiotan eta gainerakotan erabili beharrik. Orduan, niretzat eskura daukagun gauza baden, Euskal Herrian hau zelaiak zeuzkanagu, txikori belarra ugaria du. Bai. Eta niretzat eskura daukagun botika bat. Infusiotan hartu duenak asko antzematen din zer den aserako lana, zer den erdi parean, eta fondoko lan bat zer den. Osa, prozesua bera. Prozesu osoa indagero, bai udara iristeaiz askoz energiak gehiagorekin. Eta hori batzutan nabaritzen duen begietan. Begietako parte zuria, esklerotika, zuriago daukan. Eta vitalidade gehiago daukan, giltzorren filtrado hobea daukan, behazun xisku hobeak, orduan zer ikusten dinago modu sistemikoan digestioa indartu egin dugula, eta daukagula gorputza bigunago. Nik neukantzematen inan yoga egiterakoan. Postura asko, iritsi egiten indunan lehen iristen ez nintzenak. Hau dena, goizero, esan dinago ez, udaberri osoan, baraurik, ostoekin. Osto lehorrekin egindako infusioa. Bai, eta infusioa iterakoan, honekin bukatu nahi dinat, 250 ml baino gehiago ez edan, ez dago beharrik, ura irakin, postreko 2 koilarakada epini. 2 koilarakada nola dosifikatu, ostoak lehortzen direnean txikitu, eta 2 hoiek ipini, eta 5 minutu tapatuta izan. 10-15 uzten badugu, hori ez da infusionatzea, hori beratzea da, eta landare hori ja edateko oso zaila da, vale. Eta gainera ez du efektu iguala egingo. Orduan 5 minutu. Eta egunero prestatzea oso komplikatu baldin bada, litro bat prestatu, litro bat urrirakin, eta kasu honetan, zopako koilarakada bat ondo betea ipini. Hori 4 egunetarako duen, oskailuan eduki, hotza ez edan, zuzenean. Berotu eta edan. Pixka bat epeldu, berotu, eta edan. Eta berehala gozaldu liteke. Vale, eta gero kafea hartu edo hartzen dena. Bai. Oso, no? Apuntatuta, udaberrirako lanak, badizkinagu. Lehendabizi bildu. Garai hontan biltzen hasteko, momentu. Lehenengo lana biltzen hastea. Bai. Kalera, lehenengo. Venga, Badakizue, gure saioa, gaurkoa eta aurretik publikatu ditugun denak, argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan aurkituko dituzue, eskerrik asko, entzuteagatik eta horregoteagatik, eta gu laizter itzuliko gara saio berri batekin. Ondo izan. Hurren arte. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.